Merkatu plaza itxita egongo da datorren astean. Badatoz hiru erregeak. Ikusgarri zine aretoa erabiltzeko hitzarmena sinatu dute udalak eta Lekitoko zinemazaleen elkarteak. Hainbat kulturrekintza zinemazaleen eskutik. Astebururako euria etenik gabe egin eta litro asko bilatuko dira. Merkatu plaza itxita egongo da datorren astean. Azken asteetan Lekitoko udala hobekuntza lanak egiten ari da Merkatu plazan. Saneamendu berria jarri da, igogailuen hobekuntzak egin dira eta orain behenganea aldatuko da. Datorren astean beraz, behengane berria jarri alizateko Merkatu plaza itxita egongo da. Guztira udalak 49.943 € inbertituko ditu Merkatu plazan. Urtarrilaren bostean, trakata-trakatran, taldeak antolatuta, hiru erregen kabalgata egongo da. Itxasotik helduko dira herrira, eta seiretan abadeen mollan izango dira erregeak, herritik alejiran ibili ondoren frontoira joango dira aurrekin egoteko. Jantzi zaitez maonezko, baserritar, dantzari. Aurten ere, erregegunean, hau da urtarrilaren seian, zapatuan, bombiloneko kabalgatia izango dugu. Aurtengo bombiloneko kabalgatia hasten da Traola produzioko lokalian. Hortiziar, kaletartetiziar pasaten gara udaletxera, udaletxetiziar arraneira, arranein parada txikitsu bat, gero talatiziar, juten gara plaza merkaura. Plaza merkauan beste parada txiki bat, da gero handiziar Santa Katalinati, palmeratiz hartun, trinketera, trinketen beste paradatxu bat, da gero atxapialetiziar, ja pasaten gara eskolapera. Eskolapetik, traolara gero, tantxea maitzen da. Gitxi gora bera, irura zozer gitxia. Lekitoko udalak eta Lekitoko zinemazaleen elkarteak, ikusgarri zine aretoa partekatzeko eta erabiltzeko hitzarmena sinatu zuten abenduaren 29an. 2017 urte hona izan da, 14 ekintza antolatu duz. 2009 ikusle izia lortu duz eta datu horrek ikusitza, ba, gupe moral aldetik gogukin aurrera jarraitzeko eta udaletxia be diru laguntza bat bideratu gaitu. Da, bueno, 2018 urterako sarratu deuz 4-5 ekintza ikusgarri aretu da, kulturekintzetarako egokituen goda eta horretarako udaletxiak 25.000 € diru laguntza bat emongo dau soinu eta argi ekipua erosi alizateko. Ekipo hori hobetzeko zinemazale elkartea bere ekarpen bat egingo dau, beste 5.000 €. Lankidetza hitzarmen honen indarraldiak printzipioz bat egiten du Lekitoko udalak eta parrokiak ikusgarri aretoaren alokairuaren inguruan sinatutako kontratuenarekin. Beraz, 2021 abendurarte. Urtarrilaren 12an etxeko saltsak komediazko antzezlan divertigarriaz gozatzeko aukera izango dugu 8:30 ikusgarri aretoan. Sarrerak eskuragarri daude Traola Estudioan eta Kulturretxian 10 € truke. Aurten ere goazen denok antzerkira ikuskizuna ikusteko aukera paregabea izango dugu 4an ikusgarri aretoan. Bi saio egongo dira, lehena 12:30 eta bigarrena 5:00. Sarrerak salgai izango ditugu astelenetik aurrera Traola Estudioan eta Kulturretxian 10 € truke. Esperad, Cyrus, Débora! Teníamos que haber girado a la izquierda hace 2 desiertos. Estos reyes magos se han perdido. Se armó el Belén. Bob, asto txiki ausarta, eguneroko bizimoduaz aspertuta dago. Asperdura gainetik entzeko bere ametxetako abenturari ekitea erabakiko du. Bidaian, lagun berriak egingo ditu. Ruth, artaldea galdu duen ardi adoretsua, eta Dave, asmo handiak dituen usoa. Bidea izar bati jarraika egingo dute eta bertan, hiru gamelu eta beste animalia eszentriko batzuk aurkituko dituzte.
Star Wars. Aurreko ataleko gertaerei jarraikiz, Jedi bihurtzeko ikasten hasiko da Rey, eta Luke Skywalker izango du maixu. Baina irakasleak eskatuta dago gazteak indarrarekin duen lotura ikaragarriarekin. Erresistentzia bitartean, lanean ari da Kylo Renen aurkako borrokari ekiteko. Solo sé una verdad. Eguraldia. Astebururako euria etenik gabe egin eta litro asko pilatuko dira. Gaur robera egingo du eguraldiak. Zerua nahiko garbi egonda, erdi mailako hodeiak eta goi hodei batzuekin. Bihar fronte hotz aktibo batek bete-betean eragingo digu. Goizak aurrera egin ala zerua estaldu eta euria egiten hasiko da. Gauean botako du euri gehien. Larun bat eta igandean zaparradekin jarraituko dugu. Egun osoan egingo du euria eta litro asko pilatuko dira. Zaparrada mardulenak larun bat goizean eta igande arratsalderako espero ditugu. Temperaturak ere behera egingo dute eta ondorioz, elur maila astebururako 600 eta 800 metrotan kokatuko da. Astelenetik aurrera badirudi ateri eutxiko diola. Zeruan hodeiak izango ditugu, baina ez dugu prezipitaziorik izango. Hori bai, temperatura minimoak hotzak izango dira.